Bai, aurten, gustora nabil uretan, orain arte egin ditudan konpetizioak nahiko ondo jun zaizkit, aurreko urteko konpetizioekin konparatuta. Eta, gogoetxu mundialean paperon bat egiteko, eta Pragan disfrutatzeko jogokin. Mundialak, joko olimpikoak oso garrantzitsuak dira, baina mundialak ere, nire ustez jende askok izan nahi du munduko txapelduna, eta ez dut uste jendeak esango dunik, hau da jokoen ondorengo mundiala ez da garrantzitsua, jende asko gongo da dominengatik borrokatzen, orduan uste dut zaila izango dela eta gogorra izango dela. Maila munduko kopetako maila da. Agian munduko kopan jende gehiagok partatzen du, herri batzuek jende gehiago eraman dezaketelako. Orduan, nire ustez, jende ona ongo da, munduko kopetan bezala, gutxu gora bera. Jende berdina, beti gabiltzasake. Bai, nire ustez, euskal taldearen maila altua da, eta urtetik urtera altuagoa da. Eta, mundialan egingo dan papera nire ustez ona izango da, generalean. Pragako kanala tipikoa da, oso zarra, eta konpetizio asko egon izan dira bertan. Jendeak oso ondo ezagutzen du, teknikoa da, dena azkenean zirkuituaren inguruan egongo da, baina ez da kanal zaila, gauza zaila jarri itzakete ordea, baina ondo, beste kanal bat gehiago.